Egia esan ez dakit zergatik deitzen dudan. Nire senarrak ez nau jotzen, ez da oldarkorra. Ez nau gaizki tratatzen. Zenbaitetan lanetik suminduta etortzen da eta oihu egiten dit. Nirekin ordaintzen du. Lan asko egiten du, eta nik... Beno, lagun bate deitzeko esan zidan, baina ez dakit. Gertatzen dena da berak presio handia daukala. Ez da pertsona txarra, gizon ona da. Askotan, lanetik datorrenean sexu harremanak eduki nahi ditu eta nik nahi ez dudan arren egin beharra daukat. Ez den nahi pentsatzea ez dudala maite. Haserretu egiten da eta berak ez du hori merezi. Oso sutsua da eta nik zoriontsua izatea nahi dut. Normalena da, ez da? Berdintasuna, justizia eta gizarte politikak, Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.